Hasiera batean sana loraldia, gaur egun 10 urte eta gero iritsi danea, sekulako indarra hartu du, ezta? Bai, aipatu dudan bezala, festibala bat bezala jaiosan loraldia, eta lehenengo edizio horretan izan ziren 3 egun, asteburu bateko proposamena izan zen. Urrengo urtean, izan ziren 6-7 egun, eta handik eta aurrera, 3 asteko programazioa... 20 urtean huelta, emango zuen urte guztian, no sé? Bai, dugarren ediziotik aurrera, 3 aste dira, martxoa osoa, ia osoa, betetzen dugu, bai. Batzuk esaten digute, martxoan ezin da besterik egin, ze loraldia dago, eta okupatzen diguzue agenda osoa. Eta hoi guztitatikan, hasi zan festival batekin, zerrekin hasi zan, eta zer da gehitu dian gauzak? Festivalarekin hasi ginen, helburua zan, euskaraz egiten den sorkuntza eta kultur eskaintza oparo hori, nolabait plazaratzea, ez? Gure hasierako asmoa zan, euskarazko kulturan badaukagu plaza erraldoi bat, Durangoko azokan, abenduan bueltan, ez? Baina gero urte osoan zehar ez dago besterik. Ja, txintxilika gelditze geha. Bai, eta orduan gure helburua zan udaberrian, nolabait beste plaza handi bat sortzea. Eta horrela ziginen. Eta gerora etorri dira, beste programa batzuk, eskola izan zan bigarrena, eskolak lan egiten du hezkuntzarloan, eta gure helburua da, euskal kulturaren transmisioa, gaur eguneko begiradaz, eta gaur egungo kultura adierazpenak, hezkuntzarlora eramatea eta transmisio hori aurrekin eta gazteekin lantzea. Eta nola ikusten dezue? Loraldia, jaialdia gora indu, zergatikan, igual biharra geho eta gehiago da olako, ematen du ezetz, o emateu bai indarra jarri behar duela bestela pixkat galdu itegea? Bueno, hau nagazun lauki txikitan niten jun, bale? Eta gero egozingo du. Arrakasta kasua izan zen hasieratik, publikoren aldetik, oso erantzun ona jaso genuen, hasieratik, eta postasun handiz, ez? Eta apurka-apurka joan da ere gehiago ezagutzera ematen, gaur egun zorionez euskaraz asko sortzen da, oso paroa da usta, ez? Euskarazko kulturak eskaintzen duen usta. Eta orduan, guzti horri plaza eskaini behar zaio, eta sortzaileek erakutsi behar diote gizarteari zer egiten den. Eta Amaiare, nahi zen dutena izan da folkloretikan pixkat urrundu, ez da? Jamateu euskalduna, dana dala trikitixa panderua eta askoz gauza gehiago dakau, ez da? Bai, hasieratik hori izan helburuetariko bat, ez? Erakustea gaur egun euskaraz egiten dan kultur sormena ez dala bakarrik hori, trikitixa, txistua, beste gauza asko egiten direla, gauza oso modernoak, gainera gaur egungo mezuekin eta gaur egungo begiradarekin, eta orduan oso festival modernoa da, eta oso nolabait ausarta eta abanguardista ez? Gauza asko ez dira publiko orokorrarentzat, dira nitxo batentzako ere, atrebitu egiten gara gauza ezberdinekin, sortzaileak zirikatzen ditugu eta proposatzen dizkiegu gauza ezberdinak egitea, eta inkluso guk proposatuta ze gai landu nahi ditugun edo norekin egin, eta, gauza oso... Eta folkloreare mantentzen. Bai, mantentzen, baina gaur egungo beste munduko kulturen parean jartzen, eta erakusten, euskarazko kultura gauza moderno bat dala. Ze ona.